Oier, gure seme nagusia, eskolatu genuen egun zentin aurre eskola, txantrean dagoena. Azken 30 urteetan, Iruñean bakarrik bi aurre eskola guen izan dira euskaraz, eta bertze 15ak publikoak beti ere, bertze 15ak gaztelaniaz. Eta gainera bi aurre eskola horiek txantrean daude. Gu guztintxurin bizi gara, txantrea autoz joan da, edo txantreako eskola hori autoz joan da, badugu 6 kilometrara, beraz, Oierrek hiru ikasturtetan egin zituen 7300 kilometro joan etorrietan. Gurasoak noski egin genuen horren bikoitza. Hori da, Oierri gertatu zaiona, Unairi berriz, gertatuko zaio, bere bizitzako lehenbiziko hiru urtetan, ezagutuko ditula, hiru aur eskola ezberdin. Baiz, beti euskaldunak nola leku batetik bertzera mugitzen gaituzte, eta gertatzen da eraberean, euskaldunok ba, erdaldunen dako ikustezina garela, eta askotan ez dakitela zer bizi behar izan dugun, eta beraiei tokatzen zailarik guk bizi izan dakoaren erdia edo laurdena bizitzen, aztoratzen dira, jotzen dute epaien gana, epaiek arrazoia ematen diete, eta orduan euskaldunak egiten ditugun urrat txikiak, hasiena aurrera dienak, atzeraka jaten dira gero, eta lose gaude, borrokan beti bezala. Nik uste erdaldun elebakarrak ezakitu dela zer den inposizioa, zer den benetan bereizkeria, zer den euskalduna izateagatik etengabe mugitu behar izatea, eta benetan aurre erdaldun horiek ez dituzte, zera, aurre eskolen saretik kanporatuko, ez dute bakar batek kanporatu, kontua da, mugitu beharko dutela ondoko auzora. Eta antza denez, hori euskaldunekin egin daiteke, baina erdaldun elebakarrekin ez. Erakundeak eta erakundea daude, zenbait erakundetan aldaketa politikoa izan da, eta argi dago erakunde horien aldetik babesa jasurgula ez. Iruñeko udalak errandu, aldaketako, Iruñeko udalak errandu aldaketa horrekin, ez zuzen ere aurre eskolatuko aldaketarekin aurrera egin nahi duela, baina bertze zenbait esparrutan ez da aldaketarik izan, eta horre baditu epaile batzuk, euskaren oso aldeko ez dienak, eta argi dago, bueno, erregimena zerbait egatik zen erregimena, ez zen bakarrik botere politikoa, baizik eta botere ekonomikoa, botere epaileen boterea, eta hori guztia aldatu arte ez da benetako aldaketa izanen, baina, bueno, bederen aldaketa politikoa izan dugu, eta erakunde politiko horien aldetik noski, babesa jaso izan dugu. Egia da, aurka ditugunak, ba oso indartsua diela, botera handia dutela, baina ezin gara kikildu, bai, ezin gara makurtu, eta hain zuzen ere aurrera egin behar dugu. Eta beraz, pauso erdia eman beharrean, eta gero pauso erdi hori kentzeko, hobe da, pauso oso ematea, edo bi pauso ematea, eta zerbait kendu duz gero, baz genuke pauso erdia galduko, bai. Nik pertsona bezala ez dute beti borrokan bizi nahi. Euskaldunok ere pertsonak gara, eta uste dut borrokatzeri utzi beharko geniokela, orduan, hain zuzen ere, erakundeei eskatu behar diogu utz gaitzatela pertsonak izaten.